Zer da gaztiak, emetxean infernu eta lehenako bideoaren jarraipenean gaude, enen uste horren beste demora irango zitzan ikan bideoak. Baino. Biderbi bat ematantziak. Vale, kargau. Vale, hemen pixka buelta egin, zombiak arte arte itxen berdiu. Oin japisodek. Korka egin. Hosti bat! Bat, zerdila bakalau! Hortik inorrez etatzia, aletu azkaren haitxak. Honea, nio. Bale. Bai, hostia! Bale, baina hemen lasai, slalom! Beti izateate bezala. Ikitxoi pixkat, ikusi, ez dikela. Toain. Akau, mantxo, lasai, buelta ondila egin. Denbora eman, zombiak buelta eman ez desatela. Jode, ondutan aitzetit, mejoratu dugu benga. Baina izabek, betiko doble hostia baitako guarro bat. Pumba. Ez diretu, bai. Jode! Granada hori zegoen, tempori zauta o? Mantxarren eman berez gutxinak hilberko nikela, zezla. Bale. Ti baino, motoia ataskadek. Korri katxi zeriteni. Olimpia. Mierda! Vale! Epiko! Pumba! Vale, metxo fumatu. Epiko! Hostia, ahi! Jode fuerte bueltatunok, Esango jat, esango izut. Hau dein, nire horrengo partida gaurkoa, oza, esan dira, bala, garratuko eta irotea dena, eta ienian uste, horren beste iroko nian digani. Ahi bala, hostia... Aztutan, txoani. Joderri, ba, hemen... Oendik errekorretan beko berrit. Neria, ez este flipau. Ez este flipau. Oendik anango etu beste bat, bai. Mantxoak utzi berrizkiat, azkenak, baina monosta bakarrik itea gero. Ego! Ea da xe! Odei, oitura zarraki, eta goratuz. Bode, munizioa bebetu berrit. Vale, Olimpia 2. Ikalte segi. Vale, pixe peligroso, guain. Momento... Ja Olimpiak ez dik bat izakatze, bueno... Ega laixe... Munizio jarri ziko dugu. Yeee, pega! Hostia, Topene bilegi! Ez dituzte sortzearen ronda pasako etenik. Ez dituzte. Vale. Hortetrek. Vale. Eske ez ditutan amatea atetzen, Bada egizue, eta ni, oindala gutxi konturatu nagortaz, bueno, pentsatzen, egonituan, eta zombiak ez diala golpea berdina entortzen danak. Aurrenan lau edo post azkarrenak etortzitukela. Vale... Momento lag, horrez dezke, bi golpe segide eman, milagros, pasaiten hau... Bai. Hemen demora tarratu bertuain. Tidia egin... Tiri... Ondoi! Yihi, venga hori! En plan pro! Nada, tan eskatu zea ja. Venga, mata! Akatu, sortxeko. Kompletako. Granadak eta zibotako. Baina, printzipioz, frentetikan!
ezin zietek etorri. Beste daitu jata, hor. Beste bi. Biderbi puta bai. Vale, buah. Mierda. Vale. Mira, tendré para pasar, diau. Vale, kuba. Beni inorretzetela ikusi. Bidea desbrozau. Vale, venga. Osu, sonik asortzia pasek haiti. Esti, hasi nizteni. Etxikanik, hemen zendeken errekorra, eta goatzen. Osea, ez errerosi gabe, etxek izen baiken errekorra, goatzen. Igual haudek, eta izatea ikusten zerbait epikoa. Bueno, pare beren libra da epiko indizkiak. Hala, bakarra. Vale. Ande, what's the man? Azkenek. Vale. Oso ondo. Ba, holaxe. Eta kontuko benik eta alaparra. Behatzigarren garrona, hau estian pasatzen nire palos. Vale, ya se gaitu. Vale, Manuel. A ver, ¿ves? Haituzkiak hiru olau, hau gaitukela azkarrak. Toain bestiak. Bultza itei, ¿ves? Hor betzarre bestia. Hor bestia. Kiebro. Vale, hor beste batzuk. Ez doztik. Kiebro hain, bizkat. Zombila mare hau esatekena. Bola! Horre lehen ojo ingo zitxan. Toain, hola. Buah, hemen entzatak. Librada. Ondo. Hostia, hor bi. Bi! Epiko! Titanik gabe ditxak, Goratzen ez bali mazate, titanak hosti, 6 golpe aguantatzen laguntzen zu, eta oain txertan bikin zuloa, alegia. Izten bali mazatek zuloa ditxakela. Bueno, titanakin, baina denbora gutxi joan. Denbora gutxi joan, zombi beti. Bole. Bazira, inbertzen, zombi nahi. Zombi... tranquilo. Vale. Oideketa. Eka! Eta holaxe... Gogoratu, norbaitek gurekin jolasten nahi baldin badu, leheno azintetela komentatzia, ba nire emailera idatzi, garinfernuan@gmail.comera edo Skypea garinfernu bilatu, mesua bidali eta jolastuko dugu elkarrekin. Noski, grabatu egingo duela, dudik ez izan. Pare Manuel... Buenísimo, vale. ¡Ah! Azkeneko zombia deja bertxea nigan. Puta semilla. Me cae la presión. Oh, vale. Tranquilos. Oh. Zer gaituk. Bueno, ba, hola xe, hemen txeguntzik, armargarren gorun deritxe gaituk eta, urrengoan ja ez pasatzen. Ba, hola xe, eka, gerarte, bueno, akako ju, eta... Nahi, arma erosiko ju, jo basik izertatzeken da. Baina, bueno, jarrepenean izango gara, izenuntza, jo! Hemen gaude, 10. erronda epikoan. Bueno, hau da, Nodors bada, alegia ezin dugu dola aterik iriki eta olako bidade behiak, espaldiko partez. No, hauan, el flautista de Melin, arte aquí, ba, ni arte gigante bekin, no? Tak, Behan etxeki.
Ai, ama, oidek... Ba, hoxe. Haudek snack peek olakon baten, dara berko ju, oidek kagadai. Tio, soin hartu nintzen nahi, bueno, ba, omentxe utziko dugu, hau izango da minutu bateko bideoa, gutxi jo, katzekit. Tokatzeket nahi, hola xebaki, betiko kagadak. Bueno, ba, nire arte, nire itzulera, irupideotan, ni, ez txarra bea, hankari loko, oire ninok, Ba, aurrengoan gehiago, eta hola xe, beraz, berriro gogoratuko dizuet, norbaitek gurekin jolasen nahi baldin badu, gari.infernuan@gmail.com edo bestela Skypean Gari Infernu bilatuta, edo YouTubeko komentarioetan utzi, eta ni jarriko naiz harremanetan, o YouTube idatzi, o nahi eta elkarrekin jolastuko gara. Kaso honetan nik Play 3 daukat, PS3a. Orduan, ba, PS3 alima duzu, orduan jolastuko gara, edo ordenagailuz Minecraften, edo beste jokun bateno, proposatu eta ingo ju. Ba, hola xe, egon gaitu, izen untxa, eta urrengo arte. Adio! Para pa pa pa!